Zer da neurozientzia? Ze garrantzi dauka gure hezkuntzan? Galdera hauei erantzuteko Bruno de la Chiese hezkuntzarako neurozientzian adituak eta Harvardeko irakasleak hitzaldi bat eman du Eskoriatzako kanpusean. Aipatu du bi momentutan ere, ze garrantzitsua den ikasle bakoitzak dituen potentzial horiek ezagutzea eta garatzea, ez? Batzuk esaten dute ez dagoela oinarritua ikerkuntza zientifikoetan, eta neurozientzian aditua den norbaiti hori entzutea ere asko gustatu zait. Beak bukaeran eman duen mezuekin bat eitet, ez? Hau ez da idea bakarra, zen finien idea ezberdinak daude, jakin behar duna horien gestilu egiten eta aniztasun horri erantzune emateko ahalegin hori egiten, ez? Nik uste dut benetan oso importantea dela, jakitea gure garunia nola funtzionatzen den eta nola bideratu ikasleek ikasi behar dutena. Eta oso importantea da Mondragon Unibertsitatea egotea hezkuntza ikasleekin, ez? Gustatzen zaidana da, berak esaten duena, batez beda, motivazio oso garrantzitsua dela ikasteko, eta gero bizitza osoan plastizitatea dagoela gure burmuinean eta kapazak garela, nahiz eta zaharrak izan, ondino ikasten jarraitzeko. Horrek beti lagungarria da edo morala ematen du, hola esan da. Horren mesua berez positiboa da. Asko gustatzen zait alde horretatik. Me quedo con la idea de que al final la neurociencia, como el resto de ciencias, va a mostrarnos luz, pero no va a resolver nuestro problema, que la educación sigue teniendo que ser quien tenga que resolver su problema y pensárselo. Hay millones de claves para una buena educación. Todo depende del objetivo que los educadores deciden que hay que lograr. Y eso es una decisión que no tiene mucho que ver con la ciencia o con cualquier tipo de especialización, sino es un pensamiento de naturaleza ética, digamos. Gaur egun uste asko daude, hezkuntzari buruz, asko hitz egiten da hezkuntzari buruz, eta nik uste dut behar dugula seriotasun handiagoa, benetan adierazten ditugun gauzak adierazteko, eta hor osagarritasuna bilatu behar dugu, ez dago egia absoluturik. Pueden servirse del conocimiento científico, pero nunca la ciencia debe decir esto es lo que hay que hacer.